Jaun, egunon ongar Euskal Telebistara. Egunon, bai. Hemen eztabaida bizia egundan mailan ere, eta hala dago. Orokortua, inflazioak pobretu egiten gaitu, eta soldatak eguneratu behar dira. Autonomia Erkidegoan esaterako 4 lan hitzarmenetatik 3 negoziatzeko daude. Eta orain, eztabaidagai izango den kontua izango da zalantzare gabe, baina bi eredu batetik inflazioaren araberako eguneratze bat, 9,8 da, martxoko datu aurreratua, apirilaren 13an jakingo dugulako behin betikoa, eta bestetik, azpiko inflazioaren datua, Azpiazu sailburuak aipatzen zuena, 3,4 bueltakoa, askoz ere apalagoa, 6 puntu apalagoa. Orduan, nola eguneratu behar dira soldatak? Nire ustez, ados nago soldatak eguneratu behar direla, baina, esan bezala, nire ustez, sindikatuek egiten duten kalkuloarekin ados nago kontutan izan da, eta oso eztabaida interesgarria onda mailan, gero eta pobreagoak garela, eta kontutan izan dago ez dela hasi Ukrainiako gudarekin. Lehenagotik ere bazetorren, inflazioaren gorakada hori, eta horren aurka egiteko, nire ustez, soldatak hobetu behar dira, baina ez gure bizitzaren alde batzuk hobetzeko, eta horretan ados gaude, baizik eta mantentzeko dagoena. Gero, hortik aparte handitu behar direla eta gorakada bat egon behar dela, noski baietz, baina mantentzeko ere inflazioaren kontuak eta datuak kontutan hartu behar dira. Esaten zigun orantxe bertan odeik ere ez, familien 10-6 nekez aurrezten duela egoera honetan. Galdera bestea da, norbait aberasten ari ote den egoera honekin ere, ez? Eta hori horrela baldin bada zer egin beharko genuken, hori horrela ez izateko. Beti aberasten dira batzuk, eta guk adibidez, joan den astean, Madrilen errezerekin batera, proposamen bat aurkeztu genion gobernuari, enpresa energetikoei tasa berri bat sartzeko, euren onuren 12%, ez da eromen bat, baizik eta zerbait nahiko txikia, onuren gaineko 12% zerga bezala estatuari joateko, edo kasu honetan Euskal Elkarte Autonomoari joateko, zerga hoien bitartez hobekuntzak egiteko. Argi dago batzuk aberesten direla, eta ikusi besterik ez dago nola iragarri zenetik erregaien 20 zentimo berapen hori, gasolindegi batzuetan ja presioak igo direla, ez? Batzuk beti daudela presioak behiratzen eta negozioan ondagoen behiratzen. Ondo diozu, gaur delako gainera apirilak bat, dekretu hori indarren sartzen den eguna, eta 20 zentimo merkeago gasolina atzo baino, ze azken egun hauetan ere zentimo batzuk bintzate garestitu delako gasolina eta gasolioa. Ondo ari da Pedro Sánchez neurri hauekin? Guk uste dugu neurri hauek ondo daudela, baina ez direla nahikoak. Arazoa estrukturala da, eta ezin dena egin da epe zehatz baterako neurri batzuk jarri, arazoa hor egongo dela jakin dakigunean, eta ez dela bakarrik kokatuko Ukrainiako guda dagoen bitartean. Baizik eta lehenagotik datorrela, eta horregatik eta ekiditzeko hor dauden arazoak kalkulo estrukturala egin behar dela, eta politikak estrukturala. Horregatik joan den astean, proposamen batzuk aurkeztu genizkion gobernuari, oraindik ez dugu erantzunik jaso, baina hor daude mahai gainean. Baina esaterako, zein izan litezke egiturazko aldaketak? Esaten didazu, sektore energetikoari 12% zerga ezartze bere irabazien gain, izan litek adibidez, 20 zentimo hauen finantzaketa, pengatu lezaken, ez? Baina gainontzean? Azkenean, ondaren gaineko zergak, edo aberatzen ondaren zergak jartzea, era berean, kanporaketa lantegietan eta lan kanporaketak ekiditzea, ez bakarrik orain, baizik eta ekiditzea neurri ausartakoekin, eta nola ez, blindatu sistema zerga horiek onura sozialetarako joateko. Orduan, azkeneak guk esaten duguna da, neurri hauek ondo daude, ez dugu, eta kongresura helduko direnean alde bozkatuko ditugu, baina ez da epe bateko arazoa, baizik eta lehenagotik datorrela, eta horren aurka zerbait estrukturalagoa eratu behar dela. Edukietan ados zaudete,
Baina formak beti ere sortzen du eztabaida pixkat, ez? Hau, lege proposamenaren bidetik egin zideken, baina lan erreformarekin gertatu zen bezalaxe, dekretuaren konbalidazio bidez onartuko dira neurri hauek, ez? Horrek zuen ezezkorako edo negoziatzerako ere mugatzen du, tartea. Formekin arazo bat dago gobernuarekin azkenengo boladan. Ez da berria eta behin eta berriro esan dugu, gobernu honek arazo bat daukala bere sozioekin edo alboan dituen alderdiekin negoziatzeko. Ez dakigu zergatik azkenengo boladan, eta zuk aipatu duzu lan erreformarekin gertatu zen bezala, azkenengo lege proposamenekin eta errege dekretuekin ikusten ari gara ekartzen dituztela, eta aurretik ez dutela kontrastatu edo hitz egin beste alderdiekin. Eta hori ez da gobernatzeko era bat ahuldadean zaudenean, eta PSOE badago ahuldade horretan, Unidas Podemosekin batera, baina ikusten ari gara oso arriskutsua izan daitekela, gainera, halako momentu saietan, ez da? Baina ez du behin bakarrik egiten, bigarren ez egingo du, barne gatazka ere baitu Unidas Podemosekin, Sánchez nola baitere ohitu da gatazka horretan bizitzen, eta zuek, eta bestalderri batzuk, oraindik eutsi egiten diozu ez, zergatik? Da gobernatzeko erabat, eta horregatik esaten dugula, arriskutsua dela. Zer gertatzen da? Dauden alternatibak askoz ere txarragoak direla, eta aldi berean, neurriz neurri, legez lege, guk aztertzen ditugula, eta ados gaudenean, babesten ditugula. Hori bai, beti kontutan euki zeintzuk diren gure helburuak, ez? Eta azkenean, babes soziala eta Euskal Herriko ordezkaritza bat izatea Madrilen, horrek ez du suposatzen beti ados egotea, eta esan bezala, gobernuaren negoziatzeko, ala hobesan da ez negoziatzeko erarekin ez gaude bat ere ados. Eta esaten diegu, behin eta berriro. Joan den astean egon zen bira bat, eta esan genien, hau ez da bakarrik argazki baterako izango, ez da? Guk aurkeztu genizkien proposamen batzuk, eta erantzunaren zain gaude. Sánchez baki alternatiba okerragoa denez, alderdientzat, eta hori baliatzen du nola baitere bere politikak egiteko hori ulertu behar dugu. Bai, baina horrekin kontuz. Zeren, alderdiren bat, momenturen baten, agian nekatzen da. Eta, esan bezala guk ez dugu bakarrik kontutan hartzen alternatibarena, baizik eta zeintzuk diren aurkezten diren legeak, proposamenak, aztertzen ditugu, eta onurak daudenean gure herrirako eta gizartearentzat babesten ditugu, beste batzuetan ez. Eta horrela jarraituko dugu, dinote. Hori da, legez lege, proposamen ikusten zer dagoen eta ados gaudenean babestuko ditugu. Sánchezentzat tanto bat izan da Europako Kontseiluaren aurrean eta Portugalekin batera, nolabait ere irla energetiko moduan tratatzea, Iberiar Peninsula eta deskonexio hori nolabait ere Europako legeetatik egitea, gasaren prezioa topatuz, elektrizitatearen prezioa merketzeko, hori tanto bat izan da zure ustez? Nire ustez bai, eta horrela saldu dute, eta horregatik atzeratu zuen Saharako eztabaida aldi berean eztabaidatzeko Europako erabakiarekin batera. Dinote, hori kalkulo politiko komunikatibo bat izan zen, ez? Elkarrekin eztabaidatzea hoiek biak berri ona dela? Bai, baina esan bezala ez da nahikoa. Kontutan izan da zein den egoera eta zeintzuk diren estatuko zenbakiak, ez da nahikoa. 30 euroko topea proposatzen du Espainiako gobernua, Rivera ministroak megabatio ordua gasarentzat eta la prezio hortan jartza, baina gero merkatu librera joan ezkero 120 bueltan dago. Orduan hor, 80 euroko diferentzia bat badago, ez? Hori realista da, kalkulo hori realista da, nondik ordainduko zaie gasarekin elektrizitatea produzitzen duten enpresa hori guzti diferentzia hori, hor ze gertatuko da? Guk lehen, eta ez dut errepikatuko berriro, baina lehen esan dut, nondik egon daitezke bideak hori ordaintzeko, baina esan bezala kontutan izan da zeintzuk diren gaur egungo fakturak energiaren gainean, nahikoa da, gehienentzat, uste dute zetz. Soldata bateko zati handi bat energia ordaintzera joaten baldin bada, arazo bat dauka gizarteak eta azkenean eduki dezake gobernuak berak. Orduan, dinote joan gaitezke, zerbait estrukturalagoa aztertzera eta neurri sakonagoak hartzera. Baina neurri bezala eta tanto bezala, Sánchezentzat,
Bai, bada eta horrela saltzen ari da. Esan diazu, tanto hori kakotxe artean baliatu duela Sánchezek beste gai batzuei buruz pasaien asteazkenean esaterako hizketara joateko kongresura eta Saharako gai arantzatsua dago tarteko. Zuk uste duzu nahiko azalpen eman duela Pedro Sánchezek hartu den erabakiaren inguruan, eta bereziki Espainiar estatuak zor historiko bat bazuenez Mendebaldeko Sahararekin. Akorde hori gobernuan dagoen alderdiak bakarrik hartu lezake, orain ikusi delako gainontzan, beste alderdi guztiek kritikatu egin diotela erabaki hori, zergatik egiten du hori Sánchezek? Bueno, gai honekin hasi baino lehen, aipatu behar da, lotuta dagoela energiarekin ere, Sánchezek konpondu du Marokorekin zeukan arazo bat, baina piztu du beste bat Argeliarekin, Frente Polisarioarekin eta barne politikan. 3 fronte edo 3 krisi zabaldu ditu. Hori bai, Sahararen gainean nahiko hitz egin duela? Noski ezetz. 10 egun itxaron ditu hitz egiteko, gainera Europako neurriekin hitz egiten zuenean, aprobetxatu zuen 15 minutuz komentatzeko Saharakoa, agerian dago hanka sartu zutela, gobernuak ez zeukala eta ez daukala babesik posizio edo aldaketa hori egiteko, bakardadean dago, ez dauka boska nahikorik, urrengo astean ikusiko dugu, aurkeztu dugu legez besteko proposamen bat Madrileko Kongresoan Unidas Podemos eta RCrekin batera, ikusteko zenolako babesa dukan, ez dakigu nola aterako den, baina hor mai gainean jarri dugu, eta azkenean egin duena da, estatuak eduki duen posizio historikoa, alde batera utzi, Marokoren jarrera defendatu, gainera esanez, serioena, errealistena eta sinesgarriena dela. Eta kontutan izan da, nola bizi diren gaur egun, Sahara okupatuan Saharauiak ezin da esan errealista eta serioa dela. Arazo bat dauka gobernuak eta oindino ez du azaldu zer irabazten duen gobernuak honekin, zer irabazten duen estatuak honekin. Eta amaitzeko, nik ondo ikusten dut Marokorekin harremanak hobetzea. Baina presioa zaulneurria ezin da Mendebaldeko Sahara izan, inolaz ere. Horren arira, aitortza bat ere egon da gobernutik, Escribá ministroak Televisión Española, Espainiako telebista publikoan esan zuen, inmigrazioa kontrolatzeko akordio bat bazegoela tarteko, Odon Elortzak iradoki zuen akordio komertzialak ere bazidirela, eta galdera non gaude, nola baitere, kausa justu bat bazter usteko pres gaude gai gara, nola baitere bestelako akordio batzu mesedegarri izan litezkena, zalantzarik gabe ere, haiek onartzeko? Presidenteak atzo, Sánchezek esan zuen, EP berri honetan gardentasunean oinarrituko zela. Berak oraindik ez du azaldu zertan datza. Akordio hori ez dakigu zer aldatuko den, eta zuk aipatu duzu ministroren batek eta diputatu batek aipatu dituztela gauza batzuk, baina Sánchezek ez du egin, zergatik ez du azaldu. Eta esan bezala, ondo dago gai hoien gainean akordioak egotea, hitz egitea, argi dago. Baina presioa ezin daiteke Mendebaldeko Sahara izan, inolaz ere. Orduan, traizio horren aurrean, ez bakarrik Saharako ordezkariek guk ere defendatuko ditugu euren eskubideak, euren etorkizuna libreki eta era legal baten erabakitzeko erreferendum baten. Libreki era legal baten erreferendum bidez nazio batuen erakundeak ala aitortzen duelako, baina Ameriketako estatu batuek ez, Marokorekin daudelako, Alemaniak ez, Marokorekin dagoelako, Frantziak ere Marokorekin egoteko ohitura dauka, olakoetan Sahararrek ahaztu egin behar dute, aukera hori izango dutela zure ustez? Inolaz ere eta nazioarteko eskubideak argi esaten du. Egia da, estatu batzuek euren iritzi aldatu dutela, Frantziak betianik izan du Marokoren aldeko jarrera, baina eske Espainia ez da beste estatu bat. Azken finean da indar administratzailea legez, de jure. Orduan, neutraltasun hori mantendu behar da. Zergatik Espainiak ez ditu militarrak Minurso operazioan? Horregatik, beste estatuek daukate eta Espainiak ez dauka. Eta gero gogoratu behar da beste kontu bat. 17 estaturik gabeko nazio geratzen dira deskolonizatzeko nazio batuetan. Orain arte,
kasu bakarra egonda autonomiaren bidetik konpondu zena, eta izan zen Eritrea. Eta nolako amaitu zen Eritreako konponketa hori? Guda baten. Azkenean Etiopiak autonomia kendu zion momentu baten Eritreari, guda bat gertatu zen, eta horren ostean Eritrea estatu independiente bezala agertu zen, eta estatu independentea da gaur egun. Doktrinak ez du ongi ikusten autonomiaren bidea. Beti lehenesten da independentziarena. Kasu honetan, Saharauiek erabaki behar dute, libreki eta legalki referendum baten. Non dago arazoa? Marokok ez duela nahi. Eta ezin dena egin da, Maroko babestu, Espainiak egin duen bezala. Gudara aipatu duzu. Nola baitere, egoera gaiztotu liteke, eta guda, beti horregon izan den guda bat, are okerrago eta ankerrago izan diteke, Sahararren eta Marokoren artean. Espainiak honetan erantzukizunen bat izan lezake, erabaki autarteko. Gaur egun gudan daude. Gergerat okupatu zenetik joan den urtean, guda isil baten daude, eta adibidez, eta beste gai baten sartzen gara, baina Espainiak ez ditu armak bidaltzen Saharauiei, ez inolaz ere. Atzo esaten zuen, lankidetzan laguntzen dutela. Bai, ikusten dugu, nola lankidetzan, bai. Baina kasu honetan, bakarrik hori lankidetza. Eta bestaldetik, politikoki, orain, Maroko defendatzen. Gure ustez ez dauka zentzurik, hankasartze bat da, eta Sánchezek oraindik ere ez du azaldu zer irabazten duen estatuak akordio honekin. Zeharka badare Ukrainari ere behiratu diogu, armak bidaltzaren kontu horrekin, paralelismo bat badagoelako, ez inbasio batzuk ez direlako ontzat ematen, Errusiaren Ukrainaren gain, baina badirudi, 75. urtean egin zen beste inbasio bat, Marokorena, mendebaldeko Sahararekiko hori ontzat eman nahi dela, ezta? Ukrainako gerra hor dago, baina behiratu nahi genioke, ari lotuta Pablo González kazetariaren egoerari, ze hilabete eta 3 egun daramatza inkomunikaturik esango dugu, Espainiako konsulatutik harreman batzuk izan dituzte berarekin, baina ez bere abokatuak, ez bere familiak, ez du Pablo Gonzálezen berririk. EITB Mediako Erredakzio Kontseilu desberdinek ere salatu egin dute egoera hori, komunikabide eta kazetari askotan salatzen ari dira, eta zuok ere, zortzi alderdi politikok, kongresuan bertan, hasta azkenean okerrezpanago egin zen duten agerraldi bat. Galdera da, Iñarritu jauna, nork aldatu lezake Pablo Gonzálezen egoera uneotan zure ustez? Bai, oso egoera zaila eta eskandalagarria da, ez? Ikusten ari gara nola kazetari bat atxilotuta dagoela otsailaren 28-tik, eta oraindik Europar Batasuneko estatukide baten ezin izan duela bere familiarekin, ez da bere abokatuarekin hitz egin. Leporatzen dioten delitua oso larria da, Polonian, espioitza, baina oraindik ez dugu inolako akusazio garbirik ikusi. Azken batean, inkomunikazio faktiko baten dago. Hau, uste dut berria dela, baina une honetan, Espainiako konsula berariken dago, gartzela bizitatzen, bigarren bizitan, eta kontsula saiatuko da berarekin hitz egiten, eta ikusten nolan dagoen ikusita, hori abokatuak ezin izan duela berarekin hitz egin, bere familiak ez da, eta ikusten duguna da nola Poloniako fiskaltzak oztopo burokratikoak jartzen dituela, bizita eta komunikazio horiek ez egiteko. Joan den astean, joan den ostiralean, familiak eta abokatuak bidali zioten fiskalari eskatzen zuen dokumentazioa itzulita sigilu guztiekin, oraindik ez dute inolako erantzunik jaso. Fiskalak jokatzen ditu denborekin harreman hori, kontaktu hori ez egiteko. Ez dakigu zergatik. Nire ustez, eta hau da iritzi personala, Polonia konturatu da hanka sartu duela. Kontu honetan, leporatzen ziona hasieran pasaporten kontua argitu da, bere pasaporteak dira, bata errusoa zen bera Pablo Moskun jaio zen, bestea Espainiakoa, eta ez dauka ezer izkutatzeko. Noiz konpondukoen ez dakigu. Nork egin dezake zerbait? Guk gobernuari eta baita ere Eusko Jaurlaritzari eskatzen dieguna da ez bakarrik lan konsularrak egitea, baizik eta salaketa politikoa egitea. Baina aldi beran, behintzate Madriden, esaten digute, ezke zaila da, une honetan. Zen badakigu Polonia nolakoa den, baina une honetan jaso dituzte 2 milioi errefusiatu, eta, klaro, une honetan kritikatzea Polonia, ez dago ondo ikusita. Baina, nik errepikatzen dut, hau
ezin da onartu. Pablorekin gertatzen ari dena ezin da onartu Europar Batasuneko estatukide batekin, eta behin eta berriro salatu behar dugu leku guztietan. Bai politikoki, bai komunikatiboki, bai kaleetan, zen eskandalu bat da. Eta hori... Pentsatzea Polonia zuzenbide estatuak ez duela behar beste ongi pentsatzen, ez da nahikoa, ez? Zain egotear ez da aukera bat, persona batin komunikatuta dagoelako, hilabete baino gehiagoan, ez? Zuk eskatzen diozu Espainiako gobernuari Poloniaren aurka jo dezan, Europako erakundeetan ere, baina zergatik ez du hori Espainiak nahi? Ez da nahikoa izango esatea zuzenbide estatua badakizue Polonia nolakoa den, eta hori ez da nahikoa, zergatik ez du jo nahi? Bai, alde batetik esaten dutelako hori, eta guri esan digute, une honetan zaila dela, zeren egiten ari direnarekin, bueno, ez dela une aproposena, eta beste bide batzuk erabiltzen ari direla, baina frutu edo frutu eza ikusten ari gara. Hilabete bat pasata ere, ez daukagu berririk. Eta ikusi behar da, begiratu behar da, zer gertatzen ari den, baina aldi berean salatu. Eta salaketa hori politiko izan behar da. Bai Europar Batasuneko erakundeetan, baita ere, Eusko Jaurlaritzaren aldetik, baita ere, Espainiako gobernuaren aldetik. Eta gero, horren atzean ere, susmo bat dago, ez? Errusofobia bat dagoela honen atzean, nire ustez ere bai. Susmo bat dagoela, Pablo Moskun jaio zenez, eta errusoa denez ere bai, ikusiko dugu, baina hilabete bat pasatu da, bere errugabetasun printzipioaren aurka behin eta berriro egin dute batzuk, edo edabide batzuk, eta beste batzuk estatuan behintzat ez dute asko hitz egiten honen gainean. Ez dakigu zergatik, ez dakigu norbait badagoen atzean esan ez hitz egiteko, baina jarraituko dugu bai erakundeetan, bai kaleetan, eta baita ere hemen edabideetan gai hau salatzen. Azkar konponduko dela iruditzen zaizu? Hilabete bat pasata eta berririk gabe egonda, ez dut uste. Zen maiatzak 29 arte dauka inkomunikazioa. Bai, hasieran esan zuten 3 hilabete egon behar zela gartzelan, baina hilabete pasata eta ez daukagu berririk, eta inkomunikazio hori ez dauka zentzurik, eta horregatik salatzen dugu, Pablo inkomunikatuta dago. Madrilen, alderdi popular berria dator, edo Madrilen Espainiar estatuan, Sevillan izango delako kongreso hori asteburu honetan, ez da. Hilabete terdian, bea jotzetik, orain goranzko bidea egin nahiko du, eta gizon honen eskutik, Alberto Núñez Feijóoren eskutik, gehiengo osoak lortu izan dituen gizon bada, ez? Zeitxura hartzen diozu lidertza horrizuk? Bueno, inkestak ikusita, kezkatzekoa, ezkerreko alderdientzat behintzat, ez? Alberto Núñez Feijóo tipo pragmatikoa dela dirudi, baina lehenengo erabakia, Peperen erabakia, izan da Gaztela eta Leonen Voxekin adostea, akordio bat egitea. Berak esango dizu bera presidente izan aurretik gertatu dela, esango lizuke berak. Baina badago eta bazegoen. Joango gara ikusten zer gertatzen da, baina gobernatzeko Voxen boskak behar izango ditu. Hurrengo hilabeteetan Andaluziako hauteskundeak egongo dira. Joango gara ikusten. Behintzat momentuz, kongresoan ez da aldaketa hori nabaritzen. Ikusiko dugu, baina nire ustez zirkunstantzialista bat da. Joango da ikusten eta neurriak hartzen eta erabakiak hartzen egoeraren arabera. Eta gizon pragmatikoa dela diozunez, alderdi sozialistarekin akordio handietarako bidea aspaldiko partez Espainiar estatuan zabalduko luke, Alberto Núñez Feijóok agian? Itxura hori berak saltzen du, ez? Eta errekuperatu nahi du Rajoyren irudi hori, baina ni oroitzen naiz, badira urte batzuk esaten zenean Ruiz Gallardón jauna oso aurrerako zela eta gero gobernuan zegoenean justizia ministro bezala ez zen aurrerakoia eta nahiko kontserbatzailea bihurtu zen harin. Joango gara ikusten, baina behintzat ez da aldaketa handirik nabartzen. Feijóo, Kuka Gamarra, bikote hori, Kuka Gamarra idazkari nagusi berri izango delako. Beste zirkunstanzialista bat ezaite itzateratzen, ez? Kuka Gamarra Saez de Santa Mariarekin egon zen hasieran, edo babestuzun, gero Casadorekin egonda, orain Feijóorekin, eta berak esaten du alderdi emakumea dela, ez? Haue azaltzeko, joango gara ikusten. Behintzat kongresuan
nahiko atzerakoia eta nahiko konserbatzailea dela ematen du. Euskal Herriari ze eskaini diezaioke Núñez Feijok? Berak azaldu beharko du, ez dakite... Itxaropen handirik badaukazu? Ez diot entzun. Jarrera aldaketa bat Alderdi Popularraren. Itxaropen handirik ez, eta gure esku badago, ez da inoiz estatuko presidenta izango, gure esku badago inoiz ez, baina joango gara ikusten ze jarrera. Markel Olano, Gipuzkoako diputatu nagusia izan zen gurean asteazkenean, eta nolabait ere Madrilen, diputatuen artean izan ditzakezuen, eta dituzuen harremanen artean utzi zigun galdera diputatu nagusiak Iñarritu Jaunarentzat, entzun? Askotan aipatzen dugu guk lankidetzazko gobernantza funtsezkoa dela, eta niri askotan galdetziat, eta horren klabea zer da, horren giltzarria zer da, ez erakunde diferenten artean, eragile diferenten artean egon beharreko elkarlan hori ez. Eta nik askotan daukadan tesia da, harreman pertsonala daukala zerikusia handia. Eta nire galdera jon izango litzateke, ea euren artean ez, euskal diputatu eta senadore eta diren guzti horien artean, zemuzko harreman pertsonala daukaten. Normalean, instituzionalki eta erakunde diferenten arteko harremana hori da islatzen dena, baina pertsonalki zer nolako harremana daukaten euren artean. Bai, esan behar da, harreman ona daukagula, ez? Denetarik dago, baina kongresua edo senatuaz aparte, ere askotan egoten garela elkarrekin, hitz egiten dugula elkarrekin, bidaiatzen dugu behintzat Euskal Herrian bizi garenok, zeren beste batzuk Madrilen bizi da, baina bidaiatzen dugu elkarrekin, eta ona dela. Horrek laguntzen duela politika egiteko, tratuan, bai, baina egia esan behar da, erabakiak hemen Euskal Herrian hartzen direla, eta batzutan ez gaude ados, baina bai erresten duela behintzat tratu hori. Balorazio bat eskatu nahi nizuke, Euskal Herriko gaietara etorrita, 13/13 sumarioren sententziaren arira, zigorrak gogorrak izan direlako, bai Zuluetarentzat, Barantzarentzat, Zurriarainentzat eta Sarriegirentzat, erakunde terrorista bateko kide izateagatik kondenatu dituzte, eta etarekin eta pertsona arteko zubilanak egiteagatik abokatuak izanik ere. Horren inguruko balorazio bat eskatu nahi dizut. Bai, ez dauka zentzurik, zeren leporatzen diete, alde batetik existitzen ez den erakunde bateko kideak izatea. Eta printzipio errealitatea horeukinda, gaur egun ez dauka zentzurik. Lehen ez bazeukan ere, gaur egun ez dauka inolako zentzurik. Orduan, guk eskatzen duguna da, azken finean, amaitzea estrategia honekin, ematen du batzuk ez dutela onartu edo ez dutela onartzen fase berri baten gaudela herri honetan. Oso garai gordinak bizi genituen herri honetan joan den hamarkadetan, eta horrekin amaitu behar da. Aurrera egin behar dugu. Ezin dugu atzera begira egon, eta batzuk exepziozko auzitegi honetan, adibidez, auzitegi nazionalean horretan ari dira. Mendekuzko eta exepziozko legedi baten bitartez oztopoa jartzen normaltasunari, eta hemendik ere nire elkartasuna bidaltzen dizkiet pertsona hoi. Eta bukatzeko Iñarritu jauna, korrika, abiatu zen atzo Amurrion bai, baina Madrilen Txanberiko barrutian ez. Horre alkateak debekatu egin zuelako korrika egitea. Igual harrapatu zintuen prakamotza jantzita, eta azkenen orduan ez esan zizueten, ez? Ze gertatzen da Madrilen ezin baldin bada korrika egin Euskararen alde? Bai, arraroa nik Aitor Merin hori irakurri nion mezu bat hori salatzen, eta gainera esaten zuen, ez? Nolatan da posible manifestazio neonaziak egitea eta legeztatzea Madrileko kaleetan, eta aldiz aktibitate kultural bat eta Euskararen defentsan debekatzea, ez dauka zentzurik, eta salatu edo salatzen dugu hemendik, baina ez dauka zentzurik. Korrika egingo duzu? Saiatuko naiz, atzo berandu ibili nintzen ere, Madriletik helduta, baina saiatuko naiz, bai. Eta non harrapatuko duzu korrika, ez duzu erabaki oraindik? Bai, oraindik ez, baina denbora daukagu urrengo asteetan. Urrengo 10 egunetan bai, korrika horri izango delako. Amurrion hasi, atzo esan bezala, Araban bizi da, Iñarritu jauna, eta Donostian bukatuko den 2500 kilometroa gutxiago dira, baina lekuko aldaketa 2500, ja non harrapatzen duzun. Iñarritu jauna, eskerrik asko, telebistara etorri izana, beste da. Nahi duzun arte, eskerrik asko. 10:10 minutu etortzeko